Ondo, jokauta bat! Guazen! Itxaron, zer da hotxori? Joko geldi! Begira inurriak! Ara, zenbat inurri, nora ote doaz hilaran? Uste dut mendi hartara doazela. Hemendik ez dira ondo ikusten. Barkatu! Yoko! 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 Mi esker! Yoko! Yoko! Ikaragarria izan da, hau bai bada benetako safari bat. Guazen, Joko! Haupa! Heldu ondo! Argazki zoragarriak ditu nire naturkaierarako. Iztiaren bat ikusiko dugula uste duzu? Bai, bai ez uste dut. Pilo bat daude! Zein ondo, hurbiltzeko aukera banu. Yoko!